Ospakizunen bidetik sentitzen gara herriko, alan bejokatu behar dogu neurrian neurriko. Parrandan lez bizi guran, horren beste egun tinko, urrengo urteetan be, doguz jaiak edukiko, beraz jarrera irmoa, hartu dagigun betiko, hau be pasatuko baita, ez gaitxesan harin ito. Astelentxutxu ez dago, eta ez dago urriko, baina arduraz jokatzea, ez dago ezerk estaliko. Duela gitxi mundua, zuztarretik irauli izan, horren beste hilabete pasau gendu zan geri zan, une honi normalitate barria zelan deritzan. Gogorregi egin arren, ezin da jausi desditxan. Indarra jarri behar da, alkarrekiko langintzan. Neurriak errespetatu, datorrenaren baldintzan, besterik ez daualako COVID sasoiko bizitzan, egoerara moldatu eta zoriontsu izan.